Egunon denori, dakizuenez, guain alda urte batzuk audientzi nazionala erabaki zuen Euskal Herriko 110 herriko lapurtzea. Dirudienez, orain hasi dira bere makina martxan jartzen, zenbat kontuen bargatzen eta bar. Landare beti herri honen bizitzan egonda, ekintza kulturaletan, aurrezki txapelketa, bertsolaiak, emanaldiak, hitzaldia, antolatu diren leku askotan. Baita ere, erraldoiak, eta bar. Baina garrantzitsuena, elkarte honen paretak herri honetako kolektibo guztien babesa jaso duela. Emakumeak, langileak, gazteak, errepresialatuak, eta bar. Horregatik, zuek guztien laguntza eskatzen dugu. Harro eta ozen esateko, lehen, orain eta beti, landare herrikoa herriarena. Eskerrik asko denei.